burujabetza berreskuratzeko bideak sakon aztertu, urratsak zehaztu, eta ibiltzen hasteko ordua da. Norabidea argi dago. Euskal Estatu sozial eta demokratikoa eratu, eta Euskal Errepublika aldarrikatu. Helburua askatasuna. Hotz, herritar guztiok zoriontsu, bizitzeko herri librea. Milaka gara, bere buruaren jabe den herri batek etorkizun hobea izango duela sinisten dugunok. Eta alantze erakutsi dugu herriz herri burutu diren galdeketetan. Estatu propio bat gura dugu, denari buruz geuk erabakitzeko. Urteak, laroaren bitartez, herrigintzan, feminismoan, kulturgintzaren defentsan, egia historikoa, azaleratzen. Claro, es que vos a la